45 plazako aparkaleku barri batek Astra inguruan indartu dau. Gernika-Lumoko udalak 45 plazako aparkaleku berri bat prestau dau elkartegiaren alboan Astrako aparkalekuan dagozan 256 plazak osatzeko. Ekimen horrek 11.000 euroko inbertsioa izan dau eta zonaldean aparkatzeko gero eta eskari handiagoari erantzuten deutsola adierazi du Gernika-Lumoko udalak. 700 metro kuadruko aparkaleku barria aurretik erabili bako lursail batean egokitu da, irisgarritasuna eta uri ingurunea hobetuz, Gernika-Lumoko udalak adierazi duenaren arabera, eta Jose Maria Gorroñok, Gernika-Lumoko alkateak esan dau, jarduera honek bizilagunen zerbitzu publikoak eta bizi kalitatea hobetzeko duten konpromisoa indartu egiten dauela. Gune hau sortzeak hurbileko beste zerbitzu batzuetarako sarbidea erraztea bilatzen dauela adierazi dabe Gernika-Lumoko udaletik, herriko ekonomia eta gizarte dinamismoari lagunduz. Bosgarren proiektua da parking bet 45 kotxentzako. Hane Astrako parkinen alboan daugune bat 2000 metro karratu dekoz, eta eusitzen demenien dana urez beteta, jentik aparketako txarto, kotxin behi joteko, eta bueno, preparetan gabiz, dana ondo imintzeko horrek eusek espazetako, eta jentik ondo aparket izen. Nipetan dut, aurrera pauso positiboa dela, aparkalekuek gehiago geitzie, eta kostue da 10.000 eta 900 euro.